Historikoa eta eguzki plakak dira basamortuan erraz mantentzeko sistema bakarrak. Bihotzetik agurtzen ditugu Gasteizko lagunak eta Espainiako erkidegoa, gure kausa zilegiarekin bat egiten dutenak. Hainbat bitarteko eta erakunderen bidez informazio ministerioari emaniko laguntza, batez ere, Saharako Irrati Nazionalari, 1998aren bukaeran muntaturiko estudioengatik. Irratiak funtsezko eginkizuna bete du Saharar herriaren mezua helarazteko. Egiazki eskertu nahi dugu Gasteizko udalak eta Saharako Arabiar Errepublika Demokratikoaren lagunen elkarteak erakitsu duten elkartasuna. Estudio honengatik, etorkizunean iritsiko diren tresnengatik eta daudenak zahar berritzeagatik. En un futuro próximo lejano se puede hacer proyectos para equiparlos y realizar otros estudios. Lurralde okupatuekin koordinatzen eta lotzen gaituen bitarteko bakarra da uin laburrean. Eta lurralde askatuekin eta munduko gainerako eskualdiekin ere komunikatzen gaitu webgunearen bidez interneten. Lurralde okupatuetako sahararrei erresistentziari zuzendutako irratsaio batzuk egiten ditugu. Komunikazio eta sentsibilizazio irratsaioak dira. Gure erantzukizuna da isilarazia dagoen jendeari informazioa helaraztea. Mendebaldeko Saharako kezkak, torturak, hilketak, eskubide urraketak aditzera ematea. Eta hori guztia kanpamentuetako jendeari jakinaraztea. Gasteizko hiriak formazio ekintzetan ere laguntzen du. Zurgintzan, automozioan, informatikan eta kooperatibismorako prestakuntzan. Azken horrek, negozio txikiak sortu ditu, mikrokredituen bidez lagunduak. Daglako pizzeria honen antzera. Proiekturik garrantzitsuenetakoa Sakariteta. Italiako KRIK erakundeak eta OMEK kudeatua. Hiru ikastarotako informatika zentroa dugu. Oinarrizko informatika, hardware teknikoa eta webguneak diseinatu eta programatzea. Erabilera publikoko ziber bat ere badago. Eta gidatzen ikasteko zentro bat ere bai. Orain arte 5 promozio graduatu dira, bakoitza 20 emakumez osaturikoa, eta orain praktikatan dabiltza. Bestalde, emakumeentzako osasun sustatzaileen proiektua ere badago. Emakumearen berariazko gaixotasunei buruz, emakumea sentsibilizatzeko. Bestalde,
Egoa taldearen proiektua aipatu behar da. Kooperatibak nola kudeatu eta antolatu irakasteko. Badira emakume gidari batzuk, baina ez dira lanean ari. Dena dela aukera ematen die guilaien artean bidaiatzeko. Rabunira, Tindufera joateko. Gure helburua emakume lana sendotzea da. Lanpostuetan emakume gehiago izatea, baita politikan ere. Ministroetatik 3 emakumezkoak dira. Eta era berean, emakumeentzako lanpostu ordainduak sortzea. Jaialdia Zaharraren prozesu nazional eta kulturalaren barneko ekintza da, Espainiako lagunek lagundurik. Horren bidez, nola pentsatzen duten, nola negar egiten duten, erlijioa eta kultura nola bizi duten jakiteko aukera izango dute. Badugu ikus entzunezkoen eta zinema kontuen sektorea. Baina lan gehiago, komunikabide gehiago, prestakuntzarako aukera gehiago behar ditu. Lagunekin hizketan ari gara sektore honi eta zinema eskolari buruz hitz egiteko, Mendebaldeko Sahara zinema sare bat sortzeko.